Gernika Lumoko udalak harrera egin die Comenius nazioarteko egitarauaren ikaslei. Heinrich Wieland Schule Forsheimdik, Errumaniatik Kolegial Teknik Henrikoan da Timi Soara, eta Barrutialde Institutu eta ikastetxeetako ikaslek eta irakaslek hiribilduan daude astebetez, eta Comenius programaren barne garatutako proiektuak aurkeztu dituzte. Gaur herrera egin die Iñaki Gorroñok Gernika Lumoko udaletxean. Udalak Egoin eta Maier enpresak ekimena babesten dute. Comenius programek 17. mendeko pedagogo baten izen hartu zuten. Pedagogo honek sekulako garrantzia eman zion garai hartan hizkuntzak ikasteari eta beste herrialde batzuk ezagutzeari. Erakunde honen helburua berdina da. Beraz, bi urtetik behin ospatzeko asmoz. Hiru alkarte mota daude: biolateralak, bi herrialdetako ikasleen artekoa, multilateralak, hiru edo herrialde gehiagoko ikasleen artekoak. Kasu honetan ikasleak eta irakasleak trukatzen dira eta tokiko eta herrialdeko autoritateek ere lankidetzan aritzen dira. Proiektu hauek herrialde desberdin hauetako ikaslei eta irakaslei denontzako interesgarri litzateken arlo temaktiko batean edo askotan batera lan egiteko aukera eskaintzen zaie. Gaurko honetan, industriarekin zer ikusia duena izan dute ikasgai.